Espainiako erliebea aztertzen hasi baino lehen, eremu honen kokapen edo egoera espaziala ezagutzea beharrezkoa da. Ipar hemisferioan kokatuta dago, Mediterraneo mendebaldean, eta Europako lurralde atlantikoen hegoaldean dago. Europako hegoaldeko penintzularik zabalena eta handiena da, eta penintzularen hegoaldean eta ekialdean Mediterraneoa dugu. Eta hego-mendebaldean eta iparraldean Ozeano Atlantikoa. Europako kontinenteari Europako hitz moztuena bidez lotzen zaio, Pirineoen bidez, 400 kilometrokoak. Afrikatik Gibraltarko itsasarteak bereizten du, 14 kilometroko zabalera duenak. Penintsuak 4 itxura du. Espainiak 84,7 hartzen du. Penintsulako lurraldeari uharteak gehitu behar zaizkio. Balear uharteak Mediterraneoan eta Kanariar uharteak Ozeano Atlantikoan. Unitate morfoestrukturalak orain hasiko gara aztertzen. Lehenik eta behin, meseta. Espainiako erliebeak mesetaren inguruan antolatzen da. Mesetak ondoko unitate morfoestrukturalak ditu. Zokaloa. Zokaloa garai prekambrikoetan eratu zen, eta toki batzuetan zokaloa higatua eta errea ikus daiteke. Mesetaren mendebaldean adibidez, Galizian, León, Extremaduran, Portugal, edo erdialdeko mendikatearen ertzetan, Toledoko mendietan, Asturiasen, eta Sierra Morenaren zati batean. Mesetako barnealdeko mendilerroen unitate nagusiak honako hauek dira. Erdialdeko mendikatea, Toledoko mendiak, Kalatrabako eskualdea eta Estrebadurako meseta. Erdialdeko mendikateak gailur handiak ditu. Honetan, Peñalara aurkitzen dugu. Hemen, Guadarrama, Somosierra eta Gredos mendilerroak dira nagusi. Almanzor gailurra dugu hemen. Toledoko mendiak erdialdeko mendikatea baino txikiagoa da eta garaierarik handiena Guadalupeko mendilerroak du Pico de Villuercas dena 1600 metrokoa. Paisaje higatukoa da. Kalatrabako eskualdeak, faiak, hausturak eta kono volkanikoak ditu. Mantzaren lautadaren eta Extremadurako mesetaren artean dago. Extremadurako mesetak itxura horizontala du, higatua dagoen lautadaren zatia baita. Hondakin erliebe batzuk ditu, 80 eta 1000 metro arteko garaierekin. Goilautadaren inguruko mendiak Galiziako eta Leongo mendigunea, Kantabriar mendikatea, Iberiar mendikatea eta Sierra Morena dira. Aro tertziarioan eratuta. Galizia eta Leongo mendiguneak material paleozoikoak dira. Altuera txikiko mendi biribilduak ditu eta mendilerro aipagarrienak Segundera, Cabrera eta Los Ancares dira. Kantabriar mendikateak bi sektore ditu ondo bereizita. Mendebaldeko sektorea, Asturiaseko mendigunea. Honetan, Picos de Europa daude. Eta hor, mendikateko altuerarik handienak, Torre de Cerredo, Peñavieja eta Naranjo de Bulnes ditugu. Mendikatearen ekialdeko sektorea, Kantabriar mendia, Ario tertziarian sortua, izango dira. Kareharrizkoak dira, baina sektore batzuetan
erliebe jurasikoak sortu dira. Bestaldetik, Iberiar mendikatea aurkitzen dugu. Mendikate ertaina da, areo tertziariokoa bebai. Materialak batez ere kareharriak dira. Bi sektore bereizten dira. Iparraldeko herenean, ipar mendebaldetik hego ekialderantz norabidean, mendikateko altuerarik handienak daude. Urbion mendiak, 2000 eta gehiago metrokoa, eta hemen mendilerrorik aipagarrienak Demanda eta Monkaio dira. Soriaren hego-ekialdetik, Iberiar mendikatea bi adarretan zatitzen da. Barruko adarra edo Gaztelakoa, eta honetan Albarracin mendilerroa eta Kuenkako mendilerroa aurkitzen ditugu, eta kanpoko adarra edo Aragoikoa, Jabalambre parkatu eta Gudar mendilerroak aurkitzen ditugu. Bien artean, Calatayudeko fosa aurkitzen dugu. Sierra Morena goilauta da eta Guadalquivir Arana banatzen dituen maila bortitza da. Ez da mendikatea berez. Faia erraldoi modura interpretatu da. Aro tertziarioan sortua. Harri paleozoikoa, kolore ilunekoa eta izaten ditu. Mendilerrorik aipagarrienak Madrona, Pedrotxez eta Aracena izaten dira. Goi lautadaren kanpoko sakonuneak Ebro eta Guadalquivir ibaienak dira. Ebroren sakonunea Pirinioen paraleloa da. Pirinioek Iberiar mendikateak eta Kataluniako kostaldeko mendikateak ixten dute. Sakonunean lehenengo itsasoa egon zen, baina gero itxi egin zen eta intxira handi bihurtu zen areo tertziarioaren amaiera arte. Orduan, itsas materialak eta material kontinentalak ditu. Guadalquivírren sakonunea mendikate betikoen paraleloa da. Eta horien Sierra Morenaren eta Ozeano Atlantikoaren artean dago. Lehen, itsasora irekita egon zen, gero kostako aintzira edo albufera bihurtu zen. Eta geroago, padura zingiratsuak sortu ziren. Bustinez, kareharriz eta itsas margaz bete zen. Pirinioak aztertuko ditugu. Egitura konplexua dute, ardatza edo alde axial alde batetik, eta honetan altuerarik handienak daude, Montes Malditos, Samneto, Monte Perdido, eta Pirinio aurreak, alde axialaren hegoaldean, kareharriez osatuta. Pirinioen luzapena Euskal mendiak eta Kataluniako kostaldeko mendikatea dira. Euskal mendiak kareharrizkoak dira, formaleunak dituzte eta altuera ertainekoak dira. Altuerarik handienak Aralar eta Gorbella dira. Kataluniako kostaldeko mendikatea material paleozoikoz osatuta daude. Hemen Montseny eta Montserrat mendiak aurkitzen ditugu. Mendikate betikoek bi mendi sistemetan egituratzen dira. Mendikate penibetikoak. Kosta inguratzen du, aro tertziarioan sortua. Eta hemen, penintsulako tontorrik garaienak daude Sierra Nevadan Mulhacén eta Beleta. Mendikate subbetikoa edo azpibetikoa barrualdean dago. Mendilerrorik aipagarrienak Grazalema, Ubrique eta Cazorla, sakonune intrabetikoan
aurkitzen ditugu Ronda, Antequera, Guadix eta Basako zuloak. Badlands izeneko erliebea sortzen da hemen, klima oso lehorra delako. Que estoy grabando tutorial y abrís y cerráis, abrís y yo digo, me he ido ahí y estaban los niños en el patio. Digo, ¿dónde voy ahora? Mira, yo creo que ya se han metido, ¿verdad? Bueno, pero igual ya he acabado. Ah, pues sí. Ya está, voy a ver qué tal me ha quedado.